Euskal pentsiodunek, batez ere alargunek bizi duten egoerari irtenbideak bilatzen hastea, enplegu berri egonkorra eta kalitatezkoa sortzea eta emakumeen eta gizonen arteko soldata arrakalarekin amaitzeko urratsak ematea dira gure lehentasunak eta euskal gizon eta emakumeen lehentasunak ere badirela uste dugu. Gure adineko pertsonak, gazteek eta emakumeek dituzten behar izanak asetzeko, diru sarreren eta gastuen politika aldatzen hastea, lehen urratsa izango da Eusko Jaurlaritza azken urteetan egiten ari den politika ekonomikoa, fiskalak eta enplegu arlokoak zuzentzen hasteko. Euskal Herria Bilduk eskua luzatzen du, baina ez aurrekontuen inguruko akordioa lotzeko. Baizik eta azken urteetan gizartearen egiazko beharretatik oso urrun dagoen ambiziorik gabeko gobernu ahul honek dituen politikak zuzentzen hasteko. Gobernu horren eta lehendakariaren esku dago herritarren beharrei bizkarra ematen jarraitzea edo Euskal Herria Bilduren eskaintza hartzea modu partzialean baldin bada ere premia larri horiei konponbidea ematen hasteko. Euskal Herria Bildurekin akordioak egiteak esan nahiko du politika horiek zuzentzen hasten direla eta norabide egokian jartzen hasten direla. Zuzenketa hori gertatzen baldin bada, gure talde parlamentarioak bi abstentzioren abala emango luke. Gure eskua horretarako dago luzatua.